Bai, behorratik, Bakarrik aurre hori errespetau, bide gure zortetzeko. Hortik aurre, hola! Hola! Hainitzen, zure hau txaltu eta ez nekizen zinen, Ondo lura? Bai? Bai, bezu hori, Guste zaitut Instagramen da, dana modernizote. Bai. Zure alaba horrek, Hori da, satelitia. Isabel, bakau, oiniri tokatzen zan ba. Boltzietan kantxe bakarrik. Ona datorren Luise o Felixek atzun bazakon, eta bestie barroa. Hemen da nontzako da olana. Ya está, ez? Oye, ¿qué quieres que te diga? Pero... Arantxa, esan debe ez aurreatzeko bideoak kamari edata. Auki osok dauden bezala mantendu. Bilera hortan. Hori bilizu bilera hortan zaun bezala.
Ez da horre. Zer. Etxako reservazio. Jarri. Ahí bien, perfecto. ¿Eh? Bueno, ya veremos. Bastante que es todo así. Ya te llamarán, Nerea, a ver si lo está oyendo bien. Ya lo he dicho. No, pero he visto yo que se ve bien. Ah, has visto ya. Bueno, ahora nos estarán viendo. Aurrenik irakorriko dut gaurko bezaren intentzioak. Beren aurreneko urtebetetzeko mesan asunto dozoro. Eta gero, Zeferino Oñatibia, Pedro Juan Agote, Antonio Antia, Jose Arramburu eta Ignacio Maria Galparzoro apaisak. Itziar eta bere izpa Rosario Albardi, Jose Iturbe, Carmen eta Maria Nieves Etxaniz, Etxaniz Urkiri zendian indakuak, Rita eta Maria Angeles Zubizarreta, Juan Miguel Aranbarri, Pilar Azpitarte, Tere Artailuz, Maria Angeles Larrañaga, Jose Manuel Astigarraga, Pedro Larrañaga eta Marce Maite Martínez de Carredo, Brigida Aldalu, Odriozola Aldalu zendian indakuak, Juan Mari Astigarraga, Pablo Olande eta emazte Inés Quintela, Ángel Andreu eta emazte Beatriz Larrañaga, Manolo Vázquez, José Luis Usabiaga eta emazte Monserrat Domenez, Javier Ruzi, Mekoleta zendian hildakoak, Mila Egino, Berizain Egiguren zendian hildakoak, Ignacio Albardi, Paquita Parisi, Olade Zendoia zendian hildakoak, Santos Zuazola Zigorraga eta bere emazte Felicitas Humerer eta bere seme Luis Mari, Xanti Albardi eta emazte Kandelaria Iraundegi, Iñaki Lizarralde, Victori eta Panigazio, Maria Jesus Zubizarreta eraso zendian hildakoak, Juan Esnaula eta emazte Manuela Iriarte, Jose Mari Lizarralde, emazte Joseba Arana eta bere semeek Victor, Luis eta Jesus Mari, Iraola Mendilueta zendian hildakoak, Marcos Aranbarri emazte Conchita Artetxe eta bere seme Jesus, Jose Mari Kortabarria eta emazte Eusebi Lizauz, Jose Antonio Mendizabal eta emazte Emila Faristri, Estaniz Narbaiza, Avelino López, Alfonso Iriondo, bere emazte Evarista Etxaniz eta bere zendian hildakoak, Juan María Faristi, Candelaria Albardi, Marina Faristi, Paula Faristi, Luis Faristi, Inasita Arregui, Pedro Faristi, Paquita Echeverría, Antonio San Vicente, Sima Salegui, Teresa Garmendia, Juan Odriozola, Josué Odriozola, Carmelo Arizmendi, Julián Larrañaga, Rufina Aramendi, Begoña Larrañaga,
Simón Aranbarri, Manolo Villarreal, Ángela Larreñaga, Jesus Mari Larreñaga, Luis Tuazo Lazigorraga eta bere emazte Juanita Aranbarri. Malmari Alberdi Zendian hildakoak, Pilar Arbizuri, Ola Zeharazkin, Pepe Azpiazu, Benito Corta, Victori González, Inés Alegarria, Umerez Beristein Zendian hildakoak, Manolo Arrizabalaga Izer, Enrique Ibarbia, Marcos Mujica, Loyola Sendikoak, Zubizarreta Sendikoak, Juliana, Tomas, Pilar eta Aimar, laguntza eskatuz, Otola Basarrian hildakoak, Estanis Alberto eta Jose Mari Juaristi, Pilar Gantzegi, Miguel Odriozola, Felix Etxeberria, Zuri Aurre, Ana Mari Etxeberria Segurola, Miren Gurutze Etxeberria, Anton Badiola, Begoña Etxabe, Aralar Larrar, Natalia Garate, Ignacio Arrieta, Josu Goenaga, Uragan Zendian hildakoak, Juan eta Josu Odriozola, Zubizarreta Urkili Zendian hildakoak, Etxarit Urkili Zendian hildakoak, Joseba Alberdi, famili baten osasunaren alde, famili baten laguntza eskatuaz, Maria Pilar Uranga, Itxoste Epende Zendian, Epende Parisi Zendian hildakoak, Emilita Azurbendi, Asun Susperregi, Maria Angeles Kampatxa, Juanito eta bere alaba, Maria Angeles, Erremon, Isidro, Juana, Axel, Juanito, Concha, Pedro, Jose Mari, Luisa, Jose Maria Astigarraga, Lourdes Astigarraga, Xomigorri Basarrian hildakoak, Izaskun Alonso eta bere Zendian hildakoak, Maria Jesus Juaristi, Rosa Mari Epende, Juaristi Epende Zendian hildakoak, Jauregi Epende Zendian hildakoak, Kaue Jauregi Zendian hildakoak, Jose Izagirre emazte Agustina eta seme Juan Ignacio, Zubizarreta eta Urangan Zendian hildakoak, Elorza eta Samaniego Zendian hildakoak, Andalur eta Barreran Carrera Zendian hildakoak, Candido Plazaola, Maria Azkoitia, Jose Ignacio Plazaola, Benito Badiola, Esperanza Bastarrika, Javier Ruzi, Eusebio Izagirre, Resen Larreñaga, Juanito Esanit, Maria Dolores Larreñaga, Mari Trini eta bere famili eta lagunak, Jorge Larreñaga, Iñaki Larreñaga, Carmen Azkoitia eta Mila Odriozola, Itziar Urteaga, Manoli Etxeberria, Paco Izagirre, Luzingoiko Basarrian hildakoak, Celestino Luzagasi, Josepa Zora Luze, Maria Pilar Cuiadena, Víctor Cuiadena, Juanita Landa eta bere senat Antonio Alcorta. Uste dut danak esan ditutela, baina, behintzat zuen etxeko famili danak hildeko zenide guztiak, hemen izango ditugu gogoan. Todos los familiares de vosotros también, familiares difuntos, tenemos hoy presente ante Camacho del Rati. Egunon eta ongi etorri Urrategira. Urrategiko izena daraman Jesusen ama Mariaren eguna ospatzera bildu gara. Azkoitiko Kristau elkartearentzat eta herriko askonentzat egun berezia da. Gure Kristau familiaren eguna, amaren eguna. Bere zaindaritzapean bizi gara. Gure Kristau fedea pozik ospatzeko Urrategiko Ander Mariari diogun begirunea adierazteko. Eta gure beharrak bere unetan jartzeko bildu gara. Otoitz eta jai giroan, guretzat eta herriarentzat bere denikapena, babesa, osasuna eta herri bizitza paketsua eskatzera gatoz. Fede berean, zenide sentituz eta herri bereko seme eta alaba hasi gaitezen kantua. Zeru eta mundua. Zure
Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesu Kristo gure Jaunaren grazia eta Jainko Aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan begitu eta zure espirituarekin. Egunon, da ongi etorri, urtero bezala, gaur ere Urrategiko amaren aurrera. Ongi etorri zuek, bakoitza, ongi etorri baitaren zuen bihotzak moitu dituen espiritu horrei. Bakoitzak onutza etortzen geranean, zerbait moitzen gaitu, zerbaitek bultzatzen gaitu. Horrekin konektatu behar dugu, ez da? Horregatik ongi etorri hori dana, gure bihotzetan dagoena. Eta seáis pues todos y todas bienvenidos, bienvenidas a esta celebración anual en la memoria de Nuestra Señora de Urrategi. Hasiera emango diogu Eukaristiari aintza zeruetan abestuaz. Aintza, aintza, zeruetan jangoikoari. Aintza, aintza, zure jauna. Gure aita guztia duna, eta gure idea. Aintza, aintza, zure jauna. Jainko jauna, emaiguzu zeure zerbitzarioi gorputz animetako osasuna. Eta Maria beti birgina doatzua laguntzaile dugula, atera gaitzazu bizitza honetako ilunaldietatik, eta eraman zeruko zoriona gozatzera. Te pedimos, Señor, que nosotros, tus siervos, gocemos de salud del alma y cuerpo. Te lo pedimos en la memoria, con el nombre de Urrategi, de Nuestra Señora, en su acepción de la concepción. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, izaldietan. Amen. San Pablo apostoluak Kolosarrei. Jesucristo, jainko ikusi ezinaren iduri da. Sorkari guztietan lehen semea. Beronen bidez baitira eginak gauza guztiak. Zeru lurretakoak, ageri direnak eta ez direnak. Aurki, jaun, nagusi eta agintedunak. Gauza guztiak beraren bidez eta berarentzat dira eginak. Diren guztiak baino lehenago da bera, eta guztiek berarengan diraute. Gorputzaren buru ere bera da, Elizaren buru alegia. Bera da hasiera, hilen arteko lehen semea. Diren guztietan bera izan dadin lehenengoa. Jainkoaren gogoko izan baita, betearen betea harengan egotea, eta haren bidez gauza guztiak beregin adiskidetzea.
haren gurutzeko odolak pakeak eginik, zeru lurretan diren guztiekin. Jaunak esana. Prestatzen gara Evangelio Santo entzuteko. Aleluia, bezkoa. San Lucas el liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan, etorri zen lege gizon bat, eta azpikeriaz honela esan zion Jesusi. Maizu, zer egin behar dut nik betiko bizia iristeko? Eta harek esan zion, zer dago legean idatzirik, zer irakurtzen dezuan? Eta lege gizonak, maita ezazu jauna, zure jangoikoa, bihotz, bihotzez, gogo, gogoz, zure indar guztiz, eta zure adimen osoz, eta zure lagun orkoa, zeure burua bezala. Eta Jesusek erantzun zion, ondo esan dezu, egizu horrela, eta biziko zera. Baina legelariak bere burua zuritu nahi ez, honela esan zion Jesusi, zein dut ordeanik nire lagun urko. Eta Jesusek orduan, gizon bat zetorren behin, Jerusalendik behera, Jerikora, eta lapurren eskuetan erori zen. Lapurrek erantzi eta zauritu ondoren, erdi jautzirik alde egin zuten. Hain zuzen, apaiz bat zetorren bide hartan behera, eta ikusi zuen, baina beste bide bazterretik aurrera jarraitu zuen. Berdin egin zuen, han gertatu zen lebitar batek ere, ikusi eta beste bide bazterretik aurrera jarraitu. Handik zehar bidez zikoan Samariar bat ordea, urreratu egin zen eta hala ikusita,
erruki izan zuen. Ta hurbildurik zauriak lotu zizkion, olioa eta ardoa gainera isuriz. Eta bere abere gainean hartu, eta ostatura eraman zuen, eta han zaindu. Biharamunean, 2 denario atera, eta ostalariari eman zizkion esanez, zaindu ezazu. Eta gehiago eralkitzen badezu, neronek onerakoan ordainduko dizut. Hiru horietan, zein derizkiozu azaldu zela lapurraren eskuetan erori zen haren lagun urko. Legelariak erantzun zion, harentzat erruki izan zuena. Eta Jesusek orduan, zoaz, eta egin zuk ere beste horren beste. Jaunak esana. Ongi etorri bat, zira esan dizuetan bezalaxe, Kristau senideok, berriro guretzat hain pozgarri den Urrategiko Andre Mariaren egunean elkartu gara. Elkartasun honek berak ematen digu poza. Izan ere elkartasun hau, Eukaristia hasi aurretik aipatu ditugun izen zerrenda luze hori kontuan izanik, elkartasun hau ez da bakarrik hemen bizi geran honen elkartasuna, baizik santuen elkartasuna ere bai. Hemen ekartzen ditugu gure etxekoak, gure horretik bizi izan dienak, behaiek ere hainbat aldiz etorriko ziren honutza, beraz, egun pozgarria esanguratsua da, esaten dute, guretzat elkartasun egun bada, Andre Mariaren olorimenean, Urrategiko Andre Mariaren olorimenean, baina baita ere, santuen elkartasunean gurekin, gure etxeko, eta gurekin bizi izan direnak, eta bain, handoikoan bizi direnak. Beraz, benetan egunen erra da, ezta. Aurten, urte berezia da, urte guztiek ez dira berdinak izaten, aurteko urte hau berezia da. Alde batetik, Eliz Universalean urte santua da, jubileu urtea. Eta gainera, ikurritz batekin, Francisco Aitasan. Eliz Universalean jubileua. Baina baita ere gure Eliz Barrutian. Eliz Barrutia ere, ereiki zela, Eliz Barruti bezala 75 urte dira. Eta guretzat ere jubileu urtea da. Eta bestetik, Urrategiko Andre Mariaren inguruan ere urte berezia da. 75 urte koroatua izan zela. Irailean izango da. Eta, pentsatzen ari gara, zerbait egitea, irailean 17 izan zen koroazioa, behar bada, ez da egun hortan egin, ez dugu egun hortan egin, oroimen hori, baina nahi dugu oroitu, herri historia bilotua dagoelako, eta baita ere horrela nahi dugu egun hori eskeni bat ez ere, umeeri, gaztetxoeri, gazteri, ez da bitzer, baita da niritsiko bera, baina haien ere egon dadin Azkoitiko herri historian, hain garrantzia izan duen Andre Mariaren oroimen hori. Beraz, esaten den urte berezia dela aurtengoa, eta gainera ikurritz hori ederra da, ez da, urte muga horien denak, ez da, zer esan nahi dute. Itxaropenean erromez, Kristau elkartea, historia zeharkatuz, 75 urte izan, 2000 urte izan, historian zeharkatuz, itxaropenaren herria dela. Entzun dugu aurreneko irakur nahian, ez da, jamoikoak nahi izan zuela, Jesukristo betearen betea egotea. Eta beraz, itxaropenaren herria dela,
Jesukristoren gandik, datorkigu sortu zitzaigun, itxaropen hori. Horren eramaile gera, horrena, hori disfrutatzen dugu federunok, baina horren eramaile gera herriaren erdian ere, itxaropenaren beraz bat estigu lekuko erromez gera. Eta hain zuzen, egun honetan, entzun dugu Samari erronaren parabola. Jesusek, esango dugu, egin zuen ituirik ederrenetakoa. Azken batean, zer erakutsi ederra eta zer ari geran bizitzen hemen gaur. Andre Mariaren inguruan biltzen gara, sakristian esaten zer arrakasta duen urrateiko Andre Maria, zergatik hori. Azken batean, Jesusen parabolari jarraituz, oso sakona da parabola hori, hitz egiten digu izakiaren izaeraz, eta gure egoeraz hitz egiten digu, ezta? Azken batean, Jerusalemendik Jerikora, dijoan gizonaren, lapurreta eta zauritua izan zen gizonaren antzekoa gera, gure bizitzan, erromez, hainbat zauri dauzkagu. Zauriak oso ezberdinak dira, baina etortzen gara, Andre Maria bitarteko legura, beharen dara etortzen gara, erroki esker, ez dakit gaxo bat daukagu, edo arazo bat daukagu, edo kezka bat, edo ez dakit. Bakoitzak barruan dara maguna, ez da? Eta parabolak esan digu, erakutsi digu, erruki duen hori jainkoa da, Samaria hori jainkoa da, gure zauriak sendatzen dituena, gutaz arduratzen dana. Eta hori, eraren gana beraz urbiltzen gara, Andre Maria bitarteko begula, barruan, bihotzean dara maguna hori dena. Ez da hori dena, bakoitzak geure zauriak. Ez dugu asko hitz egiten hortan, baina bakoitzak bere barruan, badamazki bere galdera, bere kezkak, bere zalantzak, bere minak, bere sufrimentuak, eta nik gaur, beti ere, Andre Mariaren aurrean, gaxoak, ez da, adinekoak, baztertuak, itxaropena nork behar du, bezki dauna, ondo dauna, munduntako gozaki, entreteniduta bizigera, eta orduan, ez dago, alako itxaropen behar, baina gaizki daunak behar du itxaropenaren arnazak, eta horrek errukiak sortzen du, besteen laguntzak. Orduan, alde batetik Andre Mariaren aurrean gaur, hartzen ditugu gure beharrak. Eta bestetik, parabola horrela bukatzen da, ez da, zoaz, eta egin zu beste horren beste. Kristau elkartea herriaren herriako azpiti bizi gera itxaropen horren lekuko. Erromez, itxaropenean erromez, horren lekuko. Eta nola izango gara horren lekuko. Bali uste diru itxaropena sortzeko bete diru zerbitzu. Egin beharko gendukela, ez dute izaten egiten ditugunik, baina egin beharko gendukela, bai. Eta bat aurrenekoa da errukiaren zerbitzua. Kristau elkartea, ez baldin bada errukitzu, benetan gaizki daudenekin, ez dugu inun sortuko itxaropenik. Eta gure gana ere, gure herrirare urbiltzen dira gaizki darenak. Aurreko zerbitzua errukiarena da. Eta bigarrena zentzu kritikoarena. Zentzu kritikoa gauzak sakonki aztertzeko. Gertatzen zaigula herrian, herritik kanpo, gure munduan, zer gertatzen dan, ez da ezin gara itxu, hori bai izango litzakela zauri oso sakona, ez da sentiberatasunik ez izatea. Eta zentzu kritikoa, zerbitzu hori, eta beste aldetik egiarena, ezin dugu, ez ginake isildu behar, gaizki dagoenaren aurrean, ez da. Egiari zorbi gure itorrena. Hori da. Hori eskatuko dio bat, gaurre Andre Maria dugu bitarteko,
eta hori dena bere eskutan jarriko dugu. Zutik jarri, egin dezagun bere aitormena. Hacemos oración. He dicho que somos hombres y mujeres creyentes, pero también heridos por el camino de la vida. Hemos leído la parábola del buen samaritano, heridos en el camino de la vida y portadores de esperanza, porque sabemos que Dios es el buen samaritano que nos cura de las heridas, y eso es lo que hacemos cuando venimos aquí poniendo la intercesión de María, con su nombre de Urrategui, poniendo pues así delante de Dios nuestras peticiones. Elizaren alde, Jesusen izenean eta Andre Mariaren babesian bildurik apala eta benetazkoa izanik, denetzat errukitsua eta errukiaren etxea izan dadin. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Azkoitiko herriaren alde, herri giro bakitsua izan dezagula eta jarrera zetarioak usatu eta alboratu ditzagula. Jatorri, pentsakera eta izakera ezberdinekoak izan arren, denen herria izan dadila, bere hizkuntzarik eta bazterkerik gabe. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Gure parrokiaren alde, Jesusek eta bere evangelioak eskatzen diguten bezala, errabiritu gaitezela. Gure fedea sendotu dadila eta herriaren erdian ausardiaz, berri honaren lekuko eta herriaren zerbitzari izan gaitezela denen onerako. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Urrategiko auzotar guztien alde eta bere familien alde, berenkatu izan daitezela bere behar guztietan. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Hemen bilduta aurkitzen geran guztion alde, zeruko jaunak Andre Maria bitarteko dugula, apalak egin eta bete gaitzala zorionez eta pakez. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Gure herrian gehien sufritzen ari direnen alde, bereziki oroitu nahi ditugu gure
daude gerra sufritzen ari diren herria. Etorkinak, adin handikoak, San Jose egoitzan bizi direnak, gaixoak, etxean zenide bat hil zaienak, premian aurkitzen diren guztiak. Beraien gaina hurbiltzen jakin eta asmatu dezagula. Ezka diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Escucha, Señor, nuestra oración, que nos sintamos siempre acogidos por tu misericordia y así seamos también instrumentos de tu amor. Horrela eskatzen dizugu, Andre Mariaren oroimenez eta Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Merci. Porto tranquilo. Batean, zeure herriaren oso izan. Egizu, zure semearen ama Maria doazua otoitzean lagun dugula, eta bide inoen erditu bere asmo honak bete gabe, ez da bere eskaria lortu gabe ere. Acepta, Señor, junto a esta ofrenda, nuestras oraciones. Concédenos que aquellos que recordamos hoy nuestra memoria a la Virgen en su denominación de Urrátegui y San tengamos su ayuda para que llegamos a encontrar aquello que necesitamos. Jesucristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin gora bihotza jaunara dauzkagu eskerra jandoiko gure jaunariz egokita eta zuzen egokida bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, nun nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guzti santu,
Eta zu bedeinkatzea eta gorestea Maria beti birjina dohartzuaren jaieguna ospatzen dugun egun honetan. Berak sortu du Espiritu Santuaren egitez zure seme bakarra. Berak eman dio munduari betiko argia, Jesukristo gure jauna. Honen bitartez, aingeruek zure horritasuna goresten dute. Zerutar espiritu guztiak zure adoratzen. Onarrezazu jauna, haien gorespenekin bat egin ditzagula guk ere, geure kantu hotza. Santo, Santo, Santua, Ire guztien jainko jauna, zeru lurra bete dauzka, zure diztira, Osana zeruko jelena, berenkatua jaunaren izenean, datorrena, Osana zeruko jelena. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkitzu bada ogi eta ardo hauek zure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zikoa da ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik. Hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin jadiza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik. Hau nire odolaren kaliza data, itu berri kaletikoaren odola. Zuentzat eta guztientzat bekatu bat barkatzeko isuriko dena. Egizue hau neure oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, Ogian doa eta bartzean, zure heriotza eguaren tortzen, zorrauna etorri artean. Horregatik, aita guztiz saltua. Zure seme Jesukriston gure salbatzailearen oroigarria ospatzen dugu. Begira aita ona begionez zeure Elizaren eskaintza honek. Egizu Kristoren gorputz odoletan bat egiten dugunok, zure maitasun espirituaren indarrez, zure semearen gorputzeko atal izan daitezela orain eta beti ere. Erabazu jauna zeure Eliza, fedearen eta maitasunaren betera. Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta zure abezun herri osoarekin batean. Zabalitzazu gure begiak seniden beharrak ikus ditzagun, emaiguzu zeure goiargia, hitz eta ekintza egokiak asma ditzagun, nekaturik eta lanpeturik daudena argitzeko. Egizu Kristoren antzera, taren agindua betez, denen zerbitzari izan daitezera. Eta izan gogoa aita ona, Kristoren bajean hil ziren, guk gaur oroitu ditugu guztiak.
santuen elkartasunean, eskatzen dizugu goza dezatela zure aurpegiaren argia, eta eraman itzazu piztueran bizi betela. Lur honetako gure hilaldia bukatzean, argaitzazuko ere zeure etxean betiko. Han zurekin biziko gara beti, eta Jainkoaren ama Maria doaksuarekin, apostolu eta martiriekin, eta santu guztiekin bat eginik, zu gore txiko zaituko eta hundie txiko, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri gaita jangoikoan guztidun horri, Espiritu Santuarekin batera, ospeta gaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak aginduta, bere erakutsiari jarraitu, bildur gabe kanta dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan berik, zure izena. Etor bedik, zure erreinua, egin bedik zure naia, zerua bezala, lurrean ere. Emaiguzu gaur, egunotako ogia, markatu gure zorrak, guk ere gure zordurai, markatzen diegun ezkero, ez gaitzazu utzi, eta lian erotzen, baina atera gaitzazu gaitzekin. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, eta emaiguzu zure pakea. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Eman diezaiogun pakea elkarri, demonos fraternalmente. Andatzea junge. Ona hemen jangoikoaren bildosa, ona munduko pekatuak kentzen duan zoriontsuak, honen maira deituak. Jauna,
jaunartzerako esmoltu zaudeten tokitik. Ungo geha, eta jaunartu nahi duna, eskua luzatu. Nos mováis nadie que quiera comulgar y vemos nosotros que agarre la mano y te daremos.
dezagun osoi. Eukaristia ospaturik zure bihotzonari eskatzen digu jauna. Maria Birjina doatsuaren oroitzapena pozik ospatzen dugunok, izan gaitezela denantzera, salvamen misterioaren zerbitzari legia. Habiendo celebrado la Eucaristía, te pedimos, Señor, que quienes hoy recordamos con el nombre de Urrategui a María, la Madre de Jesús, podamos, con alegría, ser como ella, fieles seguidores de tu mensaje de salvación. Jesucristo, gure jaunaren bitartez. Amén. Oharrak, avisos. Urrengo igandetik hasita, uztailak 20, auzoetan ematen diren mesak ez dira emango. Urrategin, Martiritan eta Madalizan. Irailean hasiko dira berriro. Desde el próximo domingo, día 20 de julio, las misas que se celebran en los barrios de Urrategui, Mártires y Madariaga no se celebrarán. En septiembre se reanudarán las Eucaristías y celebraciones. Egunero parrokian bederatzitarietan ematen den mesa ere ez da izango, baina bai ospakizuna eta elkarteko otoiz bat egunero. Abuztuan 12an berriro hasiko dira mesa. Tampoco se celebrará la misa diaria de las 9:30 en la parroquia, aunque sí la celebración y la oración comunitaria todos los días que se celebrarán. Las misas se retomarán el 12 de agosto. Eta gaur arratsaldeko 7:00 parrokian gure Urrategiko amari agurra abestuko diogu. Dei bat egiten da Azkoitiko herri osoari eta zeuen etxeetan zabaldu berri hau. Hoy a las 7:30 de la tarde haremos la despedida, cantaremos el agur a nuestro amacho de Urrategui. Hacer eso también partícipes en vuestras casas y en vuestro vecindario. Eta baita ere esan, aritu dugu gure Don Felizek indun bere hitzaldian, 75 urte, Donostiko Eliz Barrutia sortu zela, Urrategiko ama koroatu zela 75 urte, eta baita ere esan berak datorren astean, Karmengo Eulin beteko ditudala baita ere 75 urte. Ez ibiltzireko zoriontzeko baino, bai otoiz bat beren asmoen alde. Deciros que 75 aniversario de la fundación de la diócesis de San Sebastián, 75 aniversario de la coronación de la Amacho de Urrategui, pero también es 75 años de nacimiento de nuestro párroco Don Félix. Con esto no quiero decir que le estéis felicitando todos los días y tal y esto, sino que salga de vuestro dentro por lo menos una oración por sus intenciones. Eta baita ere esan, datorren urtean, urtarrilan izango ditula, bere urrezko ezaiak apaiz ordenatu zela 50 urte. Deciros también, con anticipo, por lo menos, que en enero se cumplirán los 50 años de la ordenación sacerdotal de nuestro párroco Don Félix. Eta bukatzeko abestu dezagun, gure amakinaren errezagia. Living
Eman digula beraz bukatu dioguna, horrek jarri diguna. Eta batez ere, gogoan izan ditzagula, igual, beharrean, eta egun, eder bat, ikano. Eta hartu ditzagun jaunaren bereina. Hauta zurekin, Ela zure espirituarekin, zaitzatela jangoikoa albuztikuna, aitak eta semeak eta espiritu santua. Amen. Que María, por su advocación de Urrategui, nos conceda aquello que le hemos pedido y que paséis todos un buen día. O que pagaré, pa' que